Bertxotan txikitatik hasi zinen, etxekoek bultzatuta edo eskolatik akaso? Pixkat biak. Alde batetik Hendaiako ikastolan bazegoen bertso eskola eta horra hasi nintzen, baina bertze alde batetik aizpa zaharragoa da eta bera zebilen bertso eskolan, eta nik uste dut berak animatuta hasi nintzela, ikusten nuen ze ongi pasatzen zuten, eta 8 bat urtekeno hasi nintzen, baina egia guretzako bertso eskola ez genuen hainbeste bersotan egiten ere, zen jolasteko espazio bat eta gustora egoteko espazio bat lagunekin. Euskal ikasketak ikasten hasi zinen Gasteizen, baina gizarte antropologia ikastera aldatu zinen Donostiara. Zer bide ireki edo irekiko dizkizu horrek? Antropologia ikastea, antropologia nik uste dut dela gizartea eta pertsonak aztertzeko oso gai edo arlo interesgarria, eta niri eman dizkit tresnak horretarako, ez? Azkenean karreran zehar ikasgai guztietan edo halako proiektutxoak edo ikerketatxoak egin izan ditugu, nahiko libreak gaiaren aldetik eta pixkat gizartea aztertzean datza, ez? Eta pixkat gizartea bere txikian. Azkenean hartzen duzu gizartearen zati txiki bat, mikro bat, hori aztertzen duzu eta horren bidez ikuste dituzu gizartean dauden azpian gertatzen diren gauzak, ez? Eta literaturan ere nik uste dut pixkat hori interesatzen zaidala, ez? Errealitateko zati txikiak nola azaldu edo nola azaltzen zaizkian niri irakurtzen ditudanean, eta horren bidez gizartea ikustea, ez? Egun kazetari lanak egiten dituzu Berrian. Bai. Egia esan aspaldi hasi nintzen, 19 urtekin justo Euskal ikasketak utzi nitunean izan nuen aukera Berrian hasteko lanean, eta horre egin nituen 2-3 urte, gero utzi nuen antropologia ikasten bukatzeko, eta orain berriro bueltatu naiz Berriara. Eta niretzako Berrian lan egitea plazerroa da, azkenean euskarazko prentsa da, idatzizko prentsa da, prentsa nazionala, eta niri idaztea gustatzen zait, euskaraz baino ezingo nuke idatzi nik uste, eta Berrian aritzea da niretzako sekulako eskola idazten ikasteko ere bai, ez? Azkenean etengabe daude idazten, idatziz ikasten da idazten ere nire ustez, eta kriston zortea daukagu hor, euskara talde bat dagoelako, gure testuak zuzentzen dizkiguna etengabe, eta horiekin pila bat ikasten dugu. Eta beraz, lizentzia fini, galdetu dio Itxaropentxo. Lan bat egin beharra dut oraindik irailerako, eta ez dakit nondik hasi. Txikitatik egunerokoak idazten zenituela irakurri dizut, baita ipuinak ere, idazle gisa ikusten zenuen zure burua? Nik uste dut amets bezala baiet, ez? Nera bezaron edo galdetuko bazen zer nahiko zenuke izan haunditan, nik uste dut idazle izango litzakela erantzun posibiletako bat. Gero ez dakit zerbait erreal bezala ikusten nuen, baina idaztea beti da nik gustatu izan zait, hortan aritu naiz, eta uste dut gehien kostatu izan zaidana izan dela publikoki nire izenean zerbait argitaratzeko pausoa ematea. Idazle askok esaten dute asko irakurri behar dela idazten jarri aurretik. Iritzi berdineko bazara? Bai, nik uste dut baiet, uste dut idazteko inbarruzuna dela asko irakurri eta asko idatzi ere bai, ez? Hor badago, ez dakit, niri idazterako garaian edo idazteko pausua ematerako garaian asko lagundu zian liburu bat da Irati Jimenezen Aiztoa eta Arkatza. Liburua horra aipatzen ditu hainbat idazleek idazteari buruz esaten dituzten gauzak eta tartean gomendioak eta holako kontuak aipatzen ditu, eta nagusiki gehienek hori esaten zuten, ez? Inbar dela asko irakurri, asko idatzi, eta gero idaztea ez dela ere zerutik etortzen zaizun inspirazio baten edo ondorio, ez? Baizik eta lana dela beste gauza guztiak bezala, eta idatzi nahi baldin baduzu azkenean inbar zarela jarri eta idatzi eta hortan saiatu, ez?
Gazteluma saria irabazi zenuen, eta ondorioz, ene baitan bizi da zure lehen eleberri hau elkarrekin kaleratu duzu, baina 34 urte lehenagoko proiektua izan da, nolako prozesua izan da? Bai, bueno, horre liburuaren oinarrian dago, nire amatxi bilizela bere garaian, gaztea zenean, Lapurdin neskame edo neskato bezala, eta txikitatik neuzkan entzunak bere historioak eta neuzkan historio horiek bilduta. Pixkat, beldurra nuen historio horiek galtzea, eta orduan duela aspaldi hasi nintzen horiek paperzati txikitan biltzen eta hola. Eta gero duela 34 urte, pentsatu nuen zerbait egin nahi nuela horrekin, eta hasi nintzen holako proiektu bat idazten, baina kajoi batean bukatu zuen azkenean, eta pixkat Gazteluma bekarena izan zen bultzada bat proiektu horri forma emateko eta proiektu horri bukaera emateko azkenean. Behar nuen olako onarpen bat norbaitena, ez? Pixkat tristea hori esatea ez, baina lehiaketa batera aurkezten zarenean eta saria emate izutenean, nolabait sentitzen duzu egin duzun horrek balio dezakela edo norbaitek ematen diolako aitorpen bat, ez? Eta horreneri bultzada handia eman zidan proiektuarekin aurrera egiteko. Bi protagonista nagusiak, Mari eta Josefina edo Josefin, zenbaitetan gauza asko konpartitzen dituzte. Bai, hor Josefinaren historia zegoenik berez hori kontatu nahi nuen, baina konturatzen nintzen pixka durra hunditan sartzea zela 1950 hamarkadako istorio bat kontatzea, orduan erabaki nuen orainarekin ere lotzea eta hor sortu nuen Magiren pertsonaia hori gaur egungoa, eta erabaki nuen bere bidez kontatzea bere amatxiren historia, eta horrek ere ematen zidalako aukera neska gazte baten eta bere amatxiren arteko harremana lantzeko. Eta orainetik iraganera egiten ditu saltoak, eta hor erabaki nuen nolabait lotu behar nituela bi historiak eta zubi batzuk sortu behar nituela bi historien artean, orduan paralelismo batzuk sortzen dituen, ez? Izan daiteke Paris, baina badira ere beraiei gertatzen zaizkien gauzak, ez? Ez dakit, Josefina gaztea denean eta neskame bezala lanean ari denean, jasaten dituen egoera gogorrak lanean, ez? Nola esplotatzen duten. Eta gaur egun Magi ostatu batean lanean ari da beran, eta berak ere nahiko puteatuta dago bere nagusiaren gandik, eta gero maitasun historiak ere izan daitezke, ez? Magi hor dabil, mutil batekin hasten da, gero beste batekin, Josefinak ere bere historia dauzka Manuelekin, eta hola, gero biek daukate beste holako pasarte lesbiano bat, edo lesbiko bat. Josefina Magik delako batekin hor harreman bat dauka, Magik ere, pixkat... Ikusten da, belaunaldi ezberdinekoak direla, baina funtsean badagola paralelismo hori aipatu duzuna, ez? Bere lan kontuetan, baina baita ere bizitzeko moduan, kakotxartean. Bai, hori da. Ikusten nuen alde batetik bizitza asko aldatu dela azken, 70 bat urte hauetan, ez? Gure amatxiren bizitzeko, pentsatzeko, hitz egiteko modua eta gurea oso ezberdina dira, eta gauza asko galtzen ari dira, eta bazen hori berreskuratzeko nahi bat alde batetik, baina beste alde batetik ikusten nuen gauza batzuk naiz eta formaz aldatzen diren, iruditzen zitzaidan ez direla hainbeste aldatzen sakonean, ez? Eta pixkat hori da liburu osoan zehar ikusten liburuan badago amatxiren esaldi bat, nun esaten du nik bizi izan dudana ez dun importantea. Hori izan daiteke eleberri honetako gakoetako bat zure ustetan? Bai, eta hori da emakume batek erantzun zidana bere gana joan nintzenean neskatoi buruzko informazio bila, ze
antropologiako lan baterako ere saiatu nintzen gai hau lantzen eta saiatu nintzen neskatu ibiletako, emakume horietako batzuk elkarrizketatzen. Eta, orokorrean ez zeukaten inolako arazorik nirekin hitz egiteko modu informalean baldin bazen, baina kamera bat edo grabagailu bat jartzen baldin manien aurrean horietako batek baino gehiago esan zian ez zutela hitz egin nahi eta batek horixe erantzun zian, ez? Berari gertatutakoa ez zela importantea. Eta, nik gelditu nintzen alde batetik hasieran harrituta erantzun horrekin, ez? Nola niretzat hain interesgarria zen istorio bat beretzako etzen edo behintzat bere buruari ez zion ematen garrantzia edo zilegitasun hori importantea izateko, ez? Eta bilen horrekin bueltaka eta bai, uste dut badela liburuak azkenean Josefinaren historia ez dizu kontatzen. Ari pila bat gelditzen dira zintzili, baina bada memoriaren inguruko gogoeta bat edo hortaz ari da. Bizitzako mugak ere izan daitezke eleberriko beste gakoetako batzuk. Adibidez, lurralde geografikoa muga da Bortzirietan kokatu duzu eta baita ere tokiko euskararen erabilpena. Bai, Bortziritan hau kokatua besterik gabe kontatu nahi nuen historia hori neskatoena Bortzirietan kokatua zegoelako, nahiz eta gero ikusi dudan Euskal Herriko beste leku pila batetan ere ibili zirela emakumeak neskame bezala, baina nik hemengo informazioa neukan. Eta gero uste dut ez dela kasualitatea ere eskualde honetatik hainbeste emakume joan izana bai Lapurdira eta bai Frantziara, azkenean mugako eskualde bat delako eta oso harreman naturalak izan direlako muga horretan, ez bakarrik neskamen kontuan, ez kontrabandoko historiak ere asko daude eskualde honetan hain zuzen horregatik. Eta gero, Magi Donibane Loitzunen kokatu nuen eta berara etortzen da, eta joan etorri horiek egiten ditu neko modu naturalean, erakutsi nahi nuen pixkat hori, ez dakit ze puntutaraino den erreala, eta malez muga administratibo hori, muga psikologiko eta muga egunerokotasuneko muga praktiko ere bihurtzen dugulako askotan, baina nahi nuen pixkat mugari gabeko Euskal Herri bat horre irudikatu nire istorio txiki horretan. Eta gero Bortziritako euskalkia eta Lapurtera eta hor halako nasketa bat bezala egin du, niretzako nasketa ere ez dena, ze azkenean euskalki antzekoa konpartitzen dugu, zonalde berdina delako, eta uste dut alde batetik historiak eskatzen zuela edo historiari ongi etortzen zaiola euskalki horretan idaztea, bertakoago egiten dulako, eta gero niri nahiko naturala egin zait ere, hemen bizi naizelako euskalki horretan hitz egiteko eta idazteko ohitura dudalako, eta uste dut jendeak eskertu dula ere bai, kolore hori ematea.